Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz, hoi jainko oker bidean dabiltzanei zure egiaren argia agertzen diezu, bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, beren burua kristautzat daukatenek utz dezatela, izen horrekin bat ez datorren guztia, eta bete izen horri dagokiona. Zure San Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, zintzoaren bidea zuzena da. Zuk zeraitzen duzu zintzoaren bideska. Zure epaien bidean jauna zai gaituzu. Zure izena eta oroipena irrikatzen ditugu. Nere bihotzak irrikatzen zaitu gauean. Nere gogoa zure bila dabil goizean. Argitzen baidute lurra zure epaiek. Eta zuzentasuna ikasten lur osoan bizi direnek. Jauna, zuk emango diguzu bakea. Gure egiten guztiak zuk eginak baititu. Jauna, estualdian zure bila ibili gera. Zure zigorra gainean izan dugunean. Haurtunak aurra izateko orduan. Minez bihurrituz garrasi egiten duen bezala, hala izan geragu jauna zure aurrean. Haurdun ginen, haur minetan egon gera, baina haizea dugu erditu. Ez diogu lurrari salbamenik ekarri, ez da gizakirik mundura etorri. Biziko dira zure hilak, jaikiko haien gorputzak, hautsetan etzanik zeudenak, kantari dira esnatuko. Zure intza, intz argitsua baita, eta hilen lurraldeak ekarriko du bizia. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Jaunak begiratu du lurrera zerutik. Zu betiko zaude jauna, gizaldi guztietan zure izena, jeikizu eta sionez erruki zaitez. Hango harriak zure morroientzat maitagarri, hango etxe erorketa kupigarri. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zuen, zatoztenik gana, nekatuok lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Arrezazuen ere uztarria eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atseden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama harina. Jaunak esana. Jesusek askotan ulertzera eman nahi digu, batez ere maite gaituela. Askotan entzuten dugu, erabat entzuten ari gera, kasik esan genezake evangelioko edo zein orrialde zabaltzen dugula ere, agertzen zaigula Jesusen maitasuna eta errukia alde guztitatik. Eta maite gaituelako nahi du gu hobeki senti gaitezela. Gu ongi egon gaitezela. Jesus saiatzen da guri hori sentiarazten. Eta nahi du, nola baki esateko, momentu txarretan gure indarra berarengan bila dezagula. Gaizki gaudenean, zailtasunak heldu direnean, momentu bizitzako, momentu ilunetan,
beti berarengana jo dezagula. Horregatik esaten digu, zatozte nigana nekatuok lanpetuok eta nik arinduko zaituztet. Nahi du baita ere, naiz eta batzutan gertatzen aldira gauzak, guk inongo errorik izan gabe, baina baita ere gure errua bada ere, guk gaizki jokatu badegu ere, nahi du Jesusek berdin berarengana jo dezagula. Ez dezagula sekulan horren bildurri, horren ikararik izan. Berarengan pentsatzeak nahi du gure bihotzean halako pakea, halako esan genezake lasaitasuna sentiaraz dezaigula. Erabat, entzuten dugu gauza bera evangeliotan. Erabat, Jesusek hoxe eman nahi digu gertzera. Hemos escuchado en este evangelio en el que Jesús nos invita a acudir a Él. Cuando estamos cansados, cuando estamos agobiados, y Él nos quiere aliviar. Sin duda, no solamente hay que acudir a Jesús en los momentos que estamos cansados y agobiados, también en los momentos alegres, positivos, es importante compartir con Él. Pero Él sobre todo quiere que sepamos que en cualquier momento malo, sea sin culpa nuestra o sea incluso por culpa nuestra, Él siempre va a estar ahí para acogernos. Es una cosa que en el Evangelio quiere dejar Jesús con total claridad. Eskatzen digu bada, Jesusi hala izan dadila. Beti berarengan bila dezagula gure indarra, bere uztarria leuna baita eta bere zama arina. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan oso bereziki sufritzen ari diren guztien alde. Jesusengan indar hori, lasaitasun hori, pake hori harki dezaten eskadezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau, Narciso Villanueva eta Anita Ayerdi. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Entzuna itagona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna, otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta egizu hoiek hartuko dituzten fededunak gero eta santuago izan daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko al guztigun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bereinkatzen. Horregatik guk ere aigeru guztiekin batean goresten zaitugu poz betean kantari.
jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazua da santu ogia du hau ez du espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire ogolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau, Narciso Villanueva, Anita Ayerdi. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokezak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doanikoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Horratzakeak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur garen esan dezagun. Batera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Zue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotza. Ona hemen jangoikoaren bildotza munduko pekatuak kentzen duen zoriontsuak jaunaren maila deituak.
zure mailan jarraitu gaituztu jauna, egizu misterio hauetan parte hartzen egun bakoitzean, sendo dadila gure salvamenaren emaitza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuegin, bedika zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.